hemen bildu gara gaur Baionako Zizpa Gaztetxean, EHZ-taren biltzarra nagusia ospatu da eta gaurko helburua zen jakitea EHZ-taren proiektuak segituko zuen edo ez aurten. Eta beraz proiektu berri bat aurkeztu da, 15 pertsonak lan egin dute irailetik proiektu hori diseinatzen. Eta proiektu hori aurkeztu da gaur eta erabaki da egingo dela aurten ekainaren 28, 29 eta 30ean festival bat egingo da. Bozkaketaren ondotik bildu gira talde txikietan eta sikira jadanik edukia elgarren artean hautatzen eta hemendik aintzina taldeetan bilduko gira, talde desberdinetan. Eta beraz, luzatzen dugu interesatua den hori talde horietan sartzea eta gurekin festival hori eraikitzen joitea. Ba, orain arte festivala ezagutu duzuen bezala azken urteetan lekorren izan da, Garroa Gazteluaren inguruan, eta proiektu berri honetan herri batean egingo da festivala, herri baten barnean, azpiegiturak erabiliz, bertako kultur eragileekin, elkarlaguntzaz eta bat, eta hori izango da beste berrikuntzetako bat. Festivalaren bi zutabe izango dira eskaintza kulturalarena eta eduki politikoarena. Eduki politikoa zer da, gazteria edo hemen euskaldun bezala, gazte bezala, emazte bezala eta bar ditugun kezka eztabaidak lantzea festivalean bertan. Eta horri indar berezi bat emango zaio eta ondoan izango da eskaintza kulturala, alternatiboa, saiatuko garena izaten. Beraz, alde batetik sortu dugu talde bat gehiago edukia eta eskaintza kulturala eginen duena. Eta beste alde batetik, pixka bat forma emanen duena festivalari, beraz, talde tekniko bat bezala. Eta hor sartuko ditugu gehiago komunikazioa, eta lan administratiboak, eta beraz, epe aski laburra da, baina izenak joan gira biltzen, eta proiektua gauzatzeko indarra izanen da, eta beraz, biziki kontent gira.